Ama, kolakaoa eta galletak ekarri. Inaxo Xabe! Ireki atea! Ireki zu, lanpetuta nago. Eso, Maritxu. Eixo... Merienda? Aita. Kaixo, Maritxu. Eixo... Ene, Maritxu, zer dotorea gaur, hau da zuretzat. Hemen dago... Txati hau. Haupa, Inaxo Xabe! Neska laguna! Bilatuko dugu! Zertarako! Gozatzeko, mutil, gozatzeko. Hemen putu asko lortuko dituzu, Ea! Izena! Inaxo Xavier. Adina? 27. Altubera? Metro bat, irurogeita... Ez. Metro eta laurogeita mar. Lanbidea. Bideojokolari profesionala. Ingeniero... Deskribapen fizikoa... Guapo, dotorea, piropoen erregea, adibidez. Zaltasunak. Bideojokoak, jatea eta lo egitea. Ez. Zaldian ibili, opera joatea... Zinema, irakurtzea. Nardo gaztetxea. Bai, ardoa bai. Bestelakorik? Aberatsa. Idatzi aberatsena da. Infernura joango zarete. Idatzi katolikoa! Bidaliko dut. Bai. Tira. Zer pasatzen da? Inaxo Xavier. Zure perfila gustatzen zait. Geratuko gara. Noski. Noiz eta non. Gaur arratsaldean, zazpietan, Iruña, kafeterian. Arroza gorria eramango dut eskuan! Irametxeetako neska da. Bat, bi, hiru, lau!